Oin, kazetariok nola profitatu aldugu plataforma hau Patreon, hau da crowdfundingen mundutik sortutako plataforma, zergatik erabili aldugun edo zergatik den interesgarria, bai, eta hor lau gauza jarri dizkizuet gogoeta egin eta gero. Bueno, lehenengo eta behin bideoak sortu gai baten inguruan eta hoiei etekina ateratzeko, gaur egun dagoen plataformarik garrantzitsuena, interesgarriena da Patreon, dudarik gabe. Bigarrena, demagun podcastak dituzuela edo sortu nahi dituzuela, albisteak emateko, edo programak edozein irratsaio izan daiteke, edo telebista saio, edo podcastak aireratzeko eta dirua irabazi ahal izateko ere interesgarria da, dudarik ez, Patreon. Hirugarrena, dokumentalak egin eta baina gogoratu Patreon sortu zela maiztasun handiz egindako lanak saritzeko. Horrezagatik beti egon behar da lan hori etengabekoa, patroiak posik egon daitezen eta segi dezaten dirua ematen hilero. Eta laugarrena, kultura edo ondarea sustatzeko artikuluak idatzi, bideoak txertatuz, WordPress erabiliz eta bar, kazetari guzientzat interesgarria izan daiteke, probetxugarria benetan plataforma hau. Komunitate edo proiektu iraunkorrak sustatzeko dago eginda Patreon, gogoratu hori. Ze bestela, badituzue beste plataforma crowdfunding plataforma batzuk, Kickstarter eta Indiegogo bezalakoak. Aztapenean dauden sortzaileentzat, zein tamaina ertaineko kazetaritza enpresentzat egokia izan daiteke. Hau da, kooperatibak eta bar, eta problemak baldin badituzue dirua etekinak ateratzeko, ikusten duzuelako doan egiten duzuela lan eta benetan onak baldin bazarete, ni ziur nago arrakasta lortuko duzuela, Javiertxo Teietxeak lortu duen bezala. Informazio gehiago jasotzeko, Wikipedian ere inglesezko atalean hainbat informazio daukazue eta interesgarriak, gehiago sakontzeko plataforma honetan. Eta bukatzeko, bakarrik esan Patreonek bloga daukala, hain zuzen segitu alizateko eguneroko tasuna, ez da, hau da, momentu oro agertzen diren albisteak, asterokoak, egunerokoak jaso alizateko, hemen daukazue blog.patreon.com elbidea. Hortaz, hau da dana, nik espero dut zuek ere probatzea plataforma hau. Esan bezala, norbanakoren lanak eta taldeka egindako lanak ere susta daitezke Patreon aplikazioan, eta horrezagatik gonbitea arrakasta lortzeko, baldin eta jakina, lana ondo egiten baduzue. Kazetariok aukera polita daukagu, dirua irabazteko, etekinak irabazteko, batez ere garai honetan, zeren ikusten den bezala, gero eta kazeta gehiago izten ari dira, eta mundu digitalera pasatzen ari da kazetaritza, ez da? Horrezagatik, etorkizuna hor baldin badago, dudarik ez, kazetari independienteak eduki behar duela gogoan eta buruan Patreon plataforma, bere lanak gizarteratzeko. Beste bat arte, agur!